Gure hiria etengabe aldatzen ari da. Historia asko bizi izan ditu. Donostiarrok beti jakin izan dugu gure burua berrasmatzen, erronka berriei aurre egiten. Askotariko jendea gera, sortzailea, irekia... Berritzea gogoko dugu, baina aldi berean tradizioi eustea gustatzen zaigu. Kulturan, industrian eta teknologian erreferente bihurtu gera. Pertsona anonimo askoren grinari eta lanari sortzaile hori. Gaztetan irakasle onak izan nituen. Elkarrizketa tresna gisa erabiltzen erakutsi zidatenak. Aurrera egiteko beharrezkoa dela elkarlana, adostasunak lantzea. Norberak sinisten duenaren alde borrokatzeari utzi gabe. Bizitza osoan horixe izan dut oinarri. Orain alkate gisa, baina baita aurrez bozeramade, diputatu, legebiltzarkide, irakasle, aita, baita sukaldari edo aurren begirale izan nintzenean ere. Duedala urte iritsi nintzen alkatetzara. Ideia asko nekartzen, batzuk bete dira. Besteak sugeldian prestatu beharrekoak dira. Eta bada, eraldatu behar izan degunik ere. Ez dago, espadoian gelditu eta herritarren iritziak entzutea bezalakorik. Uste dut, funtsean, hori dela gure zeregina, inguratzen gaituztenak entzutea, beti ikasten jarraitzea. Grinez, ilusioz, baina humiltasunez. Eta jakina, talderik onenarekin. Donostia, batera, bagera. Donostia quiere más.